gaurko bi gonbidatuen proiektua hitz gutxitan azalduko dut, bai, baserria eta alboko lurrak erosi eta barazkiak hasi. Listo, 9 hitz erabili ditut proiektua deskribatzeko. Hori bai, Amilubi proiektua hobeto ezagutzeko oso beharrezkoa da solasaldi bat. Kaixo lagunak, eguerdion eta ongi etorri bikote, zer moduz? Ondo, gaina hementxe 2 mirian dazkau bat ezautzen dez, haustarra, eskatak atea zitzaizkiun nila uretan elkarrekin, eta gero, zun nundikan zatoz, Mirian? Ni Itziartik. Itziarritikan, ez zea oso durrutik etorri. Bueno, Amilubi proiektua, zer da zehazki? Hola, hitz gutxitan. Amilubi proiektua da bereziki, eusten gaituen lurra babestu, eta etorkizunean elikagaiak izan ditzan herritarrak, eta nekazariak lurrak. Eta hori da bere helburu nagusia proiektua. Eta ze beharrezkoa da gaur egun hori, bukatzen nahi zaigula emate Euskal Herrian, ez dakiz gertatukoan gure baso eta larrekin, baino eskerrik asko hau aurrera eramateatik, eta, bueno, zukaldian zemuz moldatzea zeate. Bueno, jardute, ja. Jarduzte zeate. Neik ondo. Erdizkazategunak osondo ibiltzen dira, zaka, seguro fin ibiliko diala. Bueno, elkarrekin ingo deuna da, asa ingo deu, ikusiko zuek urinetan erreta, gero hemen sakramentu batzu lagungarri bezala, babarrunan krema bat ingo deu, eta ospinolio bat lagungarri bezala. Ados? Adi lagunak, proiektu oso polita, eta guantxe garatuko deu dana. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu erretakin nundik noa ibiliko gea. Bueno, ikusi zuen mendakaun asa hau, Amilubitik etorri da, eharra katxarrua, freskua, soinu eharra daka, eta honekin ingo deuna da, betu, kanpoko ostok enduko izkio, gero utziko edo salda bat iteko edo sopa antzako edo norbait bai edo barazki krema bat iteko, baina gu bihotzan zentratuko gea, xerra bat moztuko dugu pare bat bilatzeko lodierakin, eta ingo deuna da, gurinetan erre. Sartai baten jarriko deu, gurinetan erreko deu, eta tapa bat jarriko jau, eta hortxe goxatuko deu. Egozi baizik eta gurinetan erreko, pixkat iparraldeko ikutua emango jo, bale? Eta gero, hoi lagunduko deu, beste hainba gauzakin esan duen bezala. Hori bai, inda da honian, gero ateatzeko garaian, piperrautza pixka, gatza pixkat, eta puntuan jarriko deu. Eta hori izango da oinarria, baina ingo dio hemen, sakramentu batzu lagungarri bezala, ingo deuna da tipulina lapikuan ondo goxatu, behin goxatuta da honian, oholkila botako jo, txorixua pusketetan ingo deu, oholkilloa bea deseingoa, eta hori utziko deu, gero gainetik botatzeko. Gero hemen dakau, ingo deula, irugilarra dakau, ingo deu, lehendabizi egosi, behin egosita da honian, lauki txikitan ingo deu, laukitxotan ingo deu, eta prejitu ingo deu, eta horrekin, torreno batzuk ingo ditugu. Eta hoire bai, lagungarri jarriko deu gainean. Eta ingo deuna da hemen, ospinolio bat, piperrena, ingo deu, 2 baratzuriale hartu, majau ingo deu pixkat, pastatxo bat ingo deu, pasta horrei botako jau oreganua, baitare ospina, olilua nola ez, eta pasta hori listo dakaunean, gero piperrak ingo ditugu pusketatxo batzukin, eta bertara bota. Eta hori erabiliko deu gero, gainetikan botatzeko platera bukatzen deunean. Baino, hau da nahi, ingo diu babarrun krema ohetxo bat. Nola ingo deu? Bai asanailua, porrua eta tipulina lauki txikitan ingo deu, goxatuko deu, salda pixka botako jau, babarrunak ebai, goxatzen utziko deu, eta gero ingo deu, birrindu, iragatzi, eta hori plateran oinarrian jarriko deu. Desente lan, baina ikusiko zuen, danon artean errezingo deu, bale? Bueno, eta hemen, ni hasiko naiz, adidez, tipulina hau goxatzen, eta zuek barazkitxo hauek lagundu berdia zuek txukuntzen, bale? Emango izue zurigailua, bitako batek azenailua hartu, bestiak tipulina, eta berdiak egegi iztio kenduko, bale? Pusketa bat kendu, hemen bai zatarra da honak kendu, hori bera botako dugun txientzako, eta gainuntzeko jarriko dugu goxatzen, bale? Eta aldi berian mingaina eman berdio, bale? Venga, bale. Bueno, bikote, kontatu, nun da oseazki Amilubi? Amilubi dao zestuan, iraetan daon meandro batian, Urola ibaiak bertan meandro bat sortzeu, eta hor bertan daba Amilubi baserria,
eta bere lurrak. Ados. Hau dana berria da, zuek bertatik anzatozte, o baserri hortako norbeit da hori bai proiektuan sartuta, o nola izan da historia? Bueno, nik egia esan nahiko berria ni naiz mundu hontan. Vale. Eta baserria uste, 3 etxe bizitzaiala, ez? Edo... Bueno, azkenengo urtetan 2 bizitzako baserri bada. Vale. Eta bizitzaietako baten, ja, oindala urte batzuk instalatu zian biolurreko 2 bazkide. Bai. Baina, bueno, beraiek ja pixkat erretiroa hartzeko garaia iritsi zitzaienean, baina hundi gelditze zitzaien hanin beharreko lana, eta orduan erabaki zuten, bueno, saltzia edo errelegua proposatzia, eta instalatu zian biolurreko 2 gazte bat. Bueno, pixkat instalazio hori aurrera edo, bai, adosten zeimiltzan bitartean etxe bizitzardi horrek zu hartu zuen, eta beraiek ere ja basabiltzenan lanian, eta beste etxe bizitzako familiakin ere harremantxo bat indazuten, eta esate ziren, beraiekan biziziala, baina lurrak lantzeko ere etorkizunera begira familiako inorretzala geldituko, eta igual beraiek ere salduko luketela. Orduan ikusi genuen oso lurronak eskura zeudela, eta ziginen amesten igual kolektiboan erosi halko liakela lurroiek. Hori bendala 2 urte izan zen, eta... Eta guen zaudete hor buru belarritan aurrean amaten, ez da? Zer da zehazki biolur? Biolur zer iten du namilubian? Edo nola elkarlan egiten dezu, nola dijo hau? Bueno, biolurrentzako ere proiektu berri bada, Biolur berez nekazaritza ekologikoa bultzatzeko elkarte bada, 2023an 30 urte bete zitun, bere egunean ekoizle batzuk sortu zuten, eta gero ekoizleak eta herritarrak eta eragile desberdinak batzen ditu, eta berez bere helburua da nekazaritza ekologikoa zabaltzea, eta baserritarroi egunerokotasunean dazkagun zailtasunetan laguntzia, eta baserritarro gure artean sare egiten laguntzia. Zeona eta ze beharrezkoa. Eta, bueno, hor ikuset, hori laukitxikitan Mirian agazu, eta hauek baita hemen jarriko ditugu goxatzen. Olio pixka botakoet, eta hor jarritugu. Vale. Eta orduan, biolur leku gehiotan da hori bai, baina horre ere bai orduan, ez da? Bai, horre egia da, bakarrik ez da hola, biolurrentzat bakarrikan proiektu handi egia da, eta, bueno, lehengo inguruan genezkan eragile desberdina jatea joka hasi ginen, beraiek ere ia proiektuan laguntzeko prestengo zian, eta gaur egun, saretxo bat osatzen ari Amilubin inguruan, biolurre motorra izaten hasi izan, baina gaur egun, eragile desberdinetako saretxo bat gaude Amilubin inguruan. Nola dago guantxe, ze prozesutan dago biolurren proiektua? Nola, ez dakit ja baserria zuen ganatu dezuen, edo nola dijoan proiektua guztia? Baserria ja sinatu deu, baina nola kolektiboan erosi nahi dan, ulertze deu herritik erosi berdan gauza bada herriantzako izango dalako, abiatu deuna da crowdfunding bat. Zer da zehazki crowdfunding bat, Mirian? Bueno, diru bilketa bat, internet bidez iteana, amilubi.eus horrila sortu deu, eta bertan bideratzei zueia diru laguntza emana esun diru hori edo empatizatzen baezu proiektuakin, eta zure metro karratutxua erosi nahi baezu, edo pixka simbolikoki, baino... Osa, parte hartzen baezu, bat iteseare bai proiektuakin. Bai, noski, ze hau ulertze deu, kolektiboan dala, eta dala herri jantzat. Eta indegu hori internet bitartez, eta gero aparte hori izango zen digitala bezala, eta analogikoki ere azoketan eta hola gaude, eongea eta eongo gea, eta bertan sortu ditugu bono laguntzak. Eta geho boletuak ere saltzeitugu, geho ekoizliak ere nahi izan ezke baien produktutan pegatinatxo bat jarri dezakete 50 sentimokua, ez behaien iskate... Erosketak batera doa itza txiki bat iteko. Bideratzeko, ez da? Bai, Amilubin erosketarako dirua bideratzeko. Eta zehazki elkartean, zenbat zaudete hor martxan? Zenbat pertsona? Amilubi bertan, Amilubi proiektuan gaude 15 pertsona. Eta 15 pertsona horiek gaude azpitaldetan banatuta. Sozioekonomikoa, komunikazioa, sorkuntza, proiektuak, eta koordinazioan. Ninau koordinazioan, eta Mirian adide sozioekonomikoan, eta besten batian iguale bai. Gaude azpitaldetan banatuta. Azpitaldetan, eta bakoitzak zuen egin kizuna dazkazue, eta... Eta edo zein galdu sartu Amilubi proiektuan esan dezuenakin? Berez laguntzeko bai. Laguntzeko bai, eta Mirianek aipatu dituen bide desberdin jai dazkagu web horrian ere azalduta daudenak nola egin aldan aportazioa.
Eta gero gabiltza paraleloki, bueno, naiz da orain buru belarri gabiltzan erosketarako baliabideak lortzen, paraleloki gabiltza lur hoietan etorkizunera ze proiektu egongo dian irudikatzen, ez? Eta hor bai irudikita dago, oraingoz biolurren ospitaldetan antolatzea, daudela baratzainak, abeltzainak, frutasainak eta okinak, eta beraiei zabaldu zaie lur horietan ze ikusten duten, ze irudikatzen duten, etorkizunera begira. Claro, profesionalak profesionalki bere arlotan ibiltzeko, eta gero herritarrak pixkat aldeuna da aportatu, gure lur pusketa eta gure tekinak eukitzeko, haber nik ulertzeko, Berez etzea bazkide bilatzen aportazio bat egiten badezu. Ez, da laguntza... Laguntza bat hori aurrera emateko. Bai, hori da. Eta guk euki alizateko, bai produktu hauek, bai guain eta bai luzaruan, ez da? Bai, etorkizunean elikadura duin bat izateko, eta bertan sortzeko ere, baldintza duineko lanpostuak izan daitezke, edo, bueno, hainbat proiektu daudela hor pixkategan, ez? Eta justo aportazio egiten duenak ez du nahi esan, justo, esaten dugu kolektibua, ez bakarrikan bertan kolektiboki lan egiteko, eta proiektu aurrera eramateko talde bat gaudelako, ez du zetan, justo dirua jartzen dutenek bakarrik hortikan onura atera, ez? Gizarte oso antzako izango litzake onura. Bueno, eta hor ikusten dut, esan dezuen bezala, ekoizle pila bat daudela, eta leku mordotatikan ekarritu zuela produktuak, ez da? Hori da. Zenbat jende eta zenbat ekoizle daude hor barruan sartuta? Biolurren osotara egongo gai 350 bat kide, eta erdiak izango gea gutxo gara bera ekoizleak. Lehen esan ditela, lantalde desberdinetan gaude antolatuta, eta, bueno, gauza jatu gea pixkat lantalde danetako zerbait ekartzen, ez? Fruta, ogia, barazkiak, abeltzaintzatikan bai esnekiak eta, bueno, gaur egun aragia ere lortu alda. Ontxo, justo, gabonekin lotzen dugu askotan arkumia, baina nartzai ekologiko asko oraintxe daude bildotxe garai bete-betian. Bai, zeatik hor dana transformatu zuen gabonetan gehiago patzizagalako eta gabonetan bertan, baina ez dela ziklo naturalena, ez da? Hori da, dana bezala azkenean. Dana bezala. Eta, nun da hor indar gehiena, nun bihar da indar gehiena, nun dakau gabezia hundilena bezakit, o baratzan, o aragitan, edo esnekik, frutan, baki, daneti dakaula, baina azkenean oso gutxi iten dugu konsumitzen deuneako, ez da? Bai, gaur egun danian dago gabezia, hori, esaten da, gaur egun hemen kontsumitzen da 110, baina gutxiago ekoizten dugula bertan, ez? Esnekiakin entzun danekan 103, olaua, gaztak eta dana kanpotik etortzen diala, ez da? Bai, mugak itxi eskeo, jairakau. Bai, ez da? Bai. Egia da hori justo hemen, igual fruta badala normalian osagarri izaten dan aktibidade bat. Nahiz da orain jende geota gehiago ari dan animatzen frutu txikia jartzen, da pixkat, fruta biltzen dan garai horiek lusatzen, ez? Sagarra eta fruta txikia kombinatuz, baina bai, orokorrian leku danetan dago... Danetan dago gabezia azkenean, ez da? Bai. Bueno, eta hemen txegoaz, esan deun bezala, lehen da biziko urratza, behitu ze ondo txikitu ezen dana, banekin hauek finibiliko ziala, labana ondo moitzezue. Hemen sartuko dugu barazki jo guztiek, bai porrua tipulina eta nazana jo hemen dakau, hemen ingoetena dago pixka gaitxi, lasai juteko, eta bitartean jungo geha galdean meseaino. Bertan dago Roberto Colino, ikusiko zuen Artesoro baserrikoa, oso proiektu polita daka, eta ikusiko zuen baratza kudeatzen du ezin hobe, guazen ikustea. Aupa Joseba, berriz hemen Galdamesen Robert naiz, Artesoro baserrian gaude, eta gaur ezagutuko duzue gure baratza berezia. Ikusi behar ditugu, zeintzuk dire laguntzaileak. Bai, somorroak eta bai landareak. Hasiko gara fauna ezagutzen, eta zergatik da hain importantea. Ikusten duguna da baratza. Baratza estua da. Zergatik da estua? Ez dugulako behar zapaldu. Ez baldin badugu zapaltzen eta botatzen baldin badugu mozten dugun belarra lur gainean, lurra babestuta dago. Eta gainera, moztu dugun belarra izango da janaria hor azpian bizitzen diren somorroentzako. Somorroak etorriko dira eta hasiko dira jaten bota dugun janaria. Jaten dutena bihurtzen da konpost bezala. Elikagai onena gure
barazkientzako. Beitu, agertzen ari dira, eunzango bat, harrapari bat. Hemen beste bat, bola egiten dana, kukurutza, bitxobola. Eta lur zizare bat ere bai. Bueno, guzti hauen artean, lortzen duguna da hau. Kompost, lurrustela, janari onera, lur onena, barazkientzako. Berriro estaliko dugu, noski, zailelako gustatzen, argia. Eta berdegunean, oso gogorra dago lurra, ikusten duzue, ezin dut atzamarra sartu. Hemen, bota dugu, moztu dugun lurra, eta 3 edo 4 hilabetetan, bakarrik, beitu nola dago lurra. Oso biguna dago. Nola lortu dugu? Somorroi esker. Adibide argiena da zizarearen lana. Zizare batek egiten duena da ireintzi topatzen dituen materialak. Eta hori ematen ditu zuloak. Zulo horiek biguntzen dute lurra. Ikusten duzuenez bezala, hemen baratzaren ondoan badugu lorategi bat. Zergatik dira hauek importanteak. Loreetan, somorro batzuek topatzen dute elikagaiak. Adibidez, erleak, erlastorrak, listorrak eta guzti horiek etortzen dira eta hemen jaten dute. Baina baita ere, gure baratzaren ondoan daudelako, baratzan egingo dute lana. Gure barazkiak polinizatuko dute, gure barazkiak ere babestuko dute, zen eta adibidez listorrek harrapatzen dute beste somorroi, eta holan lortzen dugu oreka. Hemen ez dago problemarik, hemen ez dugu erabili behar produktu kimikorik. Baratzetik etorri gara ona, ikustera beste landare laguntzailea, untza. Jendeak pentsatzen du untza txarra dala, eta ez da holan. Naturan ez dago txarra edo ona, naturan daude desberdina diren espeziak. Untzak ez du ito egiten, beren sustraitxoak itxasten dira zuhaitzen enborretan. Ez du zurgatzen zuhaitzen odola, ez, bakarrik soporte moduan erabiltzen du. 8 urte pasata gero, loreak emango ditu, eta loreak izango dira insektuentzako egokia den elikagaia. Polen asko dutelako. Lehen ikusi dugun untza, hemen dago ere. Lore bereziak dituz eta polen kopurua oso handia da. Eta horrek esan nahi du, insektu pilo etortzen dira ona elikatzen. Eta gero, sortuko diren fruituak, helduak izango dira, negua amaitzen denean. Eta hori oso importantea da ere bai, eta neguan txoriek ez dute enbeste janaririk. Eta ona etorriko dira, hauek jateko. Txoriak dira, guretzako ere laguntzaileak, jaten dutelako insekto eta somorro asko. Horregaitik da hain importantea biodiversitatea. Espezie asko izan behar ditugu, bata beste batzuekin jolasten, orekan danak egoteko. Bueno, espero dut, zuen gustoakoa izate hau, eta hurrengora arte. Roberto, artista hutzaiz, hiri entzuten, beti ikasten. Eta egia esan, ze gauza txukunak egiten eta naturaltasunakin, ezta? Eta ekologikoan, eta berdan bezala azkenian, ezta? Ba, mila esker, eta jarraitu hor, hire moskito txitxar eta lurdanei bizitza ematen. Bezarkada handi bat, eta gurean jarraituko deu. Hemen da gauna da, tipulina goxatuta, eta hemen guaningo deuna da, odolkila bota, eta txorixua baita. Bale, nik hau sekudeatukoet. Gero, hemen txen, behitu barazkik ja ze itxura hartu duen, ez denai kolore gehiagi hartzia baizik, eta hola ja, fundamentu hau hartu duen ian, ingoetena da, babarrunak berta bota, bale, gero gatzan puntua ikusiko deu, Ni bota jot pixka barazkiei, baina gero gatzan puntua gero jarriko deu. Ingo deuna da, guain, salda bota, eta goxatzen utzi. Eta salda guztia murrizten danian, gero birrinduko deu, eta ikusiko deu krematuko deun, esne pixkatekin edo jogur pixkatekin orain beste produktu da begila areaga, jute zeiteta.
Bueno, eta hau, martxan dakaunez, ingo deuna da, zuen lanak bideratu. Beitu, ospinolioa ingo dugu hemen. Ospinolioa hau iteko, esan deun bezala, hemendikan bi ale atea berditugu baratzuri jana, bi ali horiek ingo dituguna da, ondo majau, pastatxo bat ingo deu, eta gero pasta horrei bai jungo gara oregano pixka botatzen, botako jau ospin pixkat, botako deu olio virgina, eta hor ikusi esti bat orkiston itxurakin, igual esti pixkate bai botako degola bizi gazigozo bat iteko, bale? Eta zuk ingo zuna da, behitu, nahazu pipertxo hauek, gero pusketak bertara botako ditugu, ingo deuna da, txortenak endu, ingo deuna da, erditik iriki, horrelaxe, eta pepitatxoak enduko xiola, bale? Gio, pepitatxo hauek hor botako dugu organiko, ez dakit untxile jau gehiagik gustatuko zailo, baina, bueno, gaur hau jarriko jau jateko. Eta ingo zuna da gero hauek pusketatxo batuk, baina hauek ez digu zanpatuko, gio botako dugu pusketako zua topatzeko, bale? Venga, hau zuen kontu, eta nik ingotena da bai oholkila txukundu, eta txoixuare bai. Bale. Bueno, Miriam eta Miriam, zenbat lur zaila da bertan Amilia baserrian bueltan? Bai, esan. Amilubi baserrian, bakatu, bai. Badago 2 hektarea eta erdi herribera lurrak dianak. Bai. Beste hektarea eta erdi aldapa pixka gehiagoekin bertako zelaia esango genukenak. Bai. Eta gero ditu 5 hektarea bertako basoa. Ados. Eta hor ideia zein da, o nola zabiltzate, zer da ideia? Ezakin negutegi jarriko ditu zuen, o animalik ebazka zuen, edo zer da gazu zehazki landa horietan? Berez hori galdetu dugu talde danetan, hori epe motzera bai ikusten dugu, ontxe biolurren lantaldiak dituzten behar desberdinak asetzeko erabili aldala, hori okinek igual hartu daiteko, edo bestelako aleren bat lantzeko. Baratzazein batzuk ere esaten dute, aprobetxatu aldala salera zatitxo bat, igual inguruan, saleraz largi da bien norbaitek, saleraz okupatzen ditun landaketak iteko, kalabaza, patata, barruna, edo horrelakoak. Vale. Babarrun zail bat ere esaten badamaigu buruan, gero igual dirubilketarako erabili aldana, hortikan ateratakoa. Eta abeltzantzarako egia da igual, azalerak abelburu handientzako txikiak diala, baina, abelburu txikiekin, edo badabiltza ere bai pixkat proiektuak begiratzen, hori igual etorkizunera begira. Hori etorkizunera begira, ez duguna gehiagi itxi, zei nahi degunan izatia, ez? Azkenean bertan lan ingo duanak bere proiektua garatzeko aukera eukitzeko ere bai. Ona. Bueno, ondo, eta hoi guztia azkenian, zer da zaiena, zeatikan hor gauza asko lotu bihar dira, ez da? Badaude, danetik egongo da, ez da ezer erresa bizita hontan, baina egongo dira gauza batzuk pixkat zaiagoa diana lortzen edo kostatuko zaizuena pixka gehiago, ez da? Produktu aldetik esatezu? Bai, produktu aldetik, ekoizleen aldetik, ez dakit. Guaingo baserritara esango, hori nola ingozu, ez dakit hori nola teako zuen ez dakit. Azkenian, geho leheno esate zuen, ekologikon ezin dain, baina garbi eta gargi utzi da, ekologikon aldala lanain eta txukun aldalain, ez da? Eta beharrezkoa dala ere bai. Eta beharrezkoa dala, hori ere bai. Nik uste guantxe zailena dala jendiai ulertaraztia, ez? Jendiai gure kontzientzio hori zabaldu eta benetan behaiek ere parte sentitze hori, ez? Horrea iristia. Ja. Guk oso argi bezala ikuste dugu ez, oso beharrezkoa dela, eta gaur egun bereziki gaitzaian hainbeste gaixotasun, hainbeste historia, hainbeste kudeatu ezin ditugun gauzak ez da kontrolatu, ez? Behintzat elikadura da gure esku da ona, eta jate deun hori da gure gasolina, ez? Dudi gabe. Nei behintzat zailen aite zait hori, ez? Jendiai ikustaraztea hori ze beharrezkoa da, ez? Bai, igual ze beharrezkoa da, ze iten nahi zeaten, hau dena aurre amateko, eta jendiak, bai. Bai, eta sektoriari begira igual zaiena gaur egun da, jendia sektoria hurbiltzia eta sektorian gelditzia. Hori da. Ja, hori dio bai, nola ikusten dezu sektoria, lehen sektoria. Azkenian, ikusi dugu, ez da, nola lehen sektoria sufritzen nahi dan, zaila dan, hau dena aurre amatia, baina ze beharrezkoa dan, ez da? Esan dezuna, bai kilometro zero hori mantentzeko, bai gure landak eta ondo mantentzeko, eta landuin bat eukitzeko nekazariek, ez da? Bai, hori da, esate genuen pixkat ere, baldintzei begira, lanketa bat inaiko genukela ere bai, amilu biri lotuta edo, pixkat lan baldintza eta bizi baldintzen inguruan. Gabiltzala, sektorian inguruko hainbat erakunde eta elkarte da biltzare bai hori lantzen ez, azkenean errelebo falta danok ikusten dugu.
Eta, baina, bueno, beti faltan jarraitzen dugu, eta orduan bukatzeztan lan bada alde hortatik. Eta nik usten dut pixkat bai jendeak egin behar dula. Azkenean jendeak kontzientzia herritarran dago, ezta? Eta herritarrak hortan apostatzen bau, gauza horrea bideratuko da, ezta? Baina, esaten duena bezala, ezta? Azkenean, bai, zuek izate eundoko behitu ze azaiten, behitu ze produktu, ze vitamina, dana ekologikon, eta gero ikusten dugu kanpokoa merkio dela eta kanpokoa erosten dugu. Bueno, pixka gehiago patzen, pixka hobeto elikatuko gea, pixkat ez askoz hobeto elikatuko gea, eta gainea gure buelta elikatzen dugu, bai, ezta? Bai, noski. Egia da gero batzutan, gaur egun ohiturak ere aldatu dira, eta orokorrian, zenbakiek esateute elikagaiak erosten geho eta diru gutxio gastatzen degula, beste lehentasun batzuk ditugulako elikagaietan gehiago gastatu baino, eta beste batzuk ezin dute, azkenean, ere bai. Justo egin genuen proiektu bat duina deitzen dana, ez eta genuen ekoizpen duina kontsumo herrikoia deitu genion, eta intzan azterketa bat, 10 laboreirek, zehazki zenbateko kostua zuten. Egontzian 10 baserritar, urte betez, egunero, apuntatzen, egun hortan, zertan pasa zuten, behaien lan ordua, eta gero galdu irabaziekin zenbat hartetzen zen. Eta ordua kalkulatzen baituzu, eure berdira teatzen zaizu, ez da? Bueno, berez kalkulatzen zen. Zenbat ordu azkenin baserritan da, zenbat ordu sartzen dian, Gertatzen zen, askotan saltzen dela, berez kostatu duana, baino presio merkea. Musutruk alegilea, ez da? Bai, ezakit, gero horre esate genuen, ezin dela ere igual igual kontsumitzailean gelditu, ez, kontsumitzailean... Goitikan lagundu behar du, ez da, zerrei, eta igual kanpotako, zerra gehiago patzia kanpotik etortzean produktu, ez dakit nundik geldu, baino... Ez du lazetan ez dana baserritarrak bere gainartu, ez dana herritarrak bere gainartu, azkenean. Nik egia esan betu, zautzen hartzen dut, eta ekologikoan ekartzen dit, Mikelek, barazkiak iteitu, kristonak, da gurekin egon da hemen sukaldatzen da erreportaia ere bai indeu bedekin, eta nik flipau ditet, 12 eurotan ekartzeizun saskilla, eta ez 12 euro, eta esatu jendia igual garesti iruditzen zaio, baina hori bai, gero kopa atartzea jutea eta 7 euro. Ez hori da. Eta ultrago bateakin nahikoa zenukan. Azkenian bakoitzak, ez, behaien preferentziak eta nun dauden, baina, nik uste hor kriston lana kontzientzia. Eta un gastu fijua, ez da, ezi telefonuak, ezi bestiak, ezi uat, ez da, leheno gasto fijo igual txien hainbeste, ez da, eta gehiago ustezian, bai, elikaduran da biharzan gauzetan, ez da? Bai, nik uste kontzientzi gehiago zola leheno, ez da, gaur egun jendiak, aitzaki edo esateu, ez, hori, oso garestia da, eta gehiago, egunero daka bere momentua, bere lagunekin, bere pintxopotia, eta ondo daola, eta inberdalare bai, ez? Plazerra ere eman bertzaio, ez? Baina, bai, hor pixkat... Horekan jarri behar da. Falta daola bereziki elikagaian. Eta zue bilok, zergatik hartu zen duten erabakia proiektu honetan sartuta aurre egiteko? Ni pertsonalki beste mundu oso ezberdin batetik nator, baina bai beti aukietela naturakin kontaktu asko, eta elikadura pixkat obsesio modun. Eta matasunean sartu nitzanean da areta gehiago, ez? Eta lagun baten bitartez, azaldu zienean proiektua zeintzan da, guztiz konektatu nun proiektuakin, esaten nun, da super beharrezkoa, etorkizuna, ez? Esaten nun, ere umian etorkizuna, ze jango, ez? Eta nire motorra bereziki hori izan zen. Geonoski lurra babeste hori eta daun beharra, ez? Daudela, Gipuzkoako lurrik onenak, eta naiz urrutira gojungo, baina daudela asfalto azpilan, ez? Eta babestu berrori eta guzti hori, dudik gabe, ez? Baina niretzako motorra berezik izan zen, hori elikadura, ez? Jaten deun hori, konstiente izatia ze jate deun, ez? Industrializazioakin etorri zitzaiguna, eta emate, dirua eharra etorriko zaigula, baina gaitza aldi berian, ez da? Karo, dana. Ni okina izan dare bai, hor ikusten dut, ni okina iten hasi nitzanean guain ja 20 urte pasako dira, eta guk etxen ite genuen izekokin jatetxako ogia, baina bakarrik ogi industriala ikusten leku guztitan. Eta ni pentsatzen dut berdina pasatuko zala, bai piperrekin, bai babarrunekin, bai bruselasekin, azkenian dana ekoizpen handitan, dana sulfatatuta, dana... Eta gu dana barroa, eta barroa, ez da? Dana barroa, da geho, enaiz ondo sentitzen ez gaixoina hor izangotea, ez? Bai, hartu ibuprofeno hartu, eta venga, eta aurrea, eta venga, bai. Gauzak etorri teia, eta, karo. Baina igual, batzutan, boleto batzuk eroste ditugu, ez? Bai, nik hori beti izan dezatea, azkenia esatezu, buruko minaka, baina zergatik dakazu buruko mina. O tripako ez dakizeaka, baina zergatikan, ez da? Oinarrian bilagun, ez? Medikatuta, venga, tira, aurrea. Bueno, hemen txedazkatena da, ja, egozitako irugilarra pregitzeko prest,
gero, kurruskari ateatzen zaizkiten. Naiz, ni Burgosekoa eta guztien nahiko ondoteako zaitela, baina, bueno, Hau torrendo, hau egan mendikan bera hobeto iten dia, baina, bueno, guri ateako zaigu zerbait, Hemen dakauna da, ja, txorixua eta odolkila tipulakin oso ondo goxatuta, honei bi vuelta emango xio, gero pelduko dugu ja plateran gainen jartzeko, eta hoin behar deuna da gero birrindu, eta goxatu. Eta ingo deuna da bitartean beste erreportai bat ikustea juna. Ados? Primeran. Zehazki jungo gea porruekin indako plater bat dastatzea, burdina jatetxera. Oazen ikustea. Kaixo, Joseba, Gorka eta Jon Andoni gara, gaur etorri zarete Miribilla auzoa ezagutzera eta aurkeztuko dizuegu burdina jatetxea. Burdina jatetxea 2022ko irailean zabaldu genuen. Bi lagun elkartu ginen proiektu honetan eta daukagu askotariko sukaldaritza. Pintxo eskaintza zabala daukagu tabernan, eta gero eguerdian eguneko menua ematen ditugu. Eta asteburuan daukagu menu bereziak eta gure karta. Denetatik daukagu karta. Adibidez, hamburguesak, entzaladak, haragia, arrainak, zaintzen dugu pilo produktua, kalitatea, freskoak izatea, eta gero maitasun pino jartzea, gure ustez oso importantea da. Eta orain nahi baduzue, junalgara sukaldera egiteko gure errezeta. Bueno, hemen gaude, Gorkarekin Burdinako sukaldean prestatzeko porru ensalada. Hasteko Gorka moztuko ditu porruak eta egosiko ditu. Porru ensalada hasieratik egiten dugu eta arrakasta pilo dauka. Platera hau da osasuntxua eta gozua. Beti saiatzen gara bertako produktuak erabiltzen. Adibidez, egaluzea bermeokoa da. Produktu freskoak beti eta maitasun pilorekin. Porruak egosten diren bitartean moztuko ditugu barazkiak. Plateronez gain, nabarmenduko nuke kartatik egaluze eta takia, alkatxofa lorea eta gure legatxa. Orain hasiko gara prestatzen gure ospin olioa. Hasi da gatza botatzen, orain ospina, eta orain olioa bota dugu eta nahaztuko dugu. Orain hasiko gara plateratzen eta horretarako jarriko dugu tomatezko ohe bat. Gero gainean jarriko dugu porruak. Gainetik mentreska puska batzuk jarriko ditugu. Barazkiak jarriko ditugu baita eta gero albo batean oliba beltzesko eta penade bat. Bale, Joseba, hemen daukazu gure proposamena. Badakizu, dastatu nahi baduzu, etorri behar zarela burdina jatetxera. Agur! Hau, pabikote eta mil esker rindezuen plater goxo horregatik garen. Eta gu hemen jarraituko dugu gure plater goxo hau biten, eta ea zu bezain goxo ateatzen zaigun. Zaiatuko, goea, ez da bikote? Oixo baietz. Bueno, bezarka da hondiat eta jarraitu goxatu erazten denoi. Bueno, hemen txedakauna da, babarrunak, barazkikin, ingoituguna da, birrindu, eta ikusiko dugu, zu birrindu lehen dabizien belaga dugu espada iragatzi bihar bada, baina birrintzen bazu eta txukuna gelditzen bada horrela ziutziko dugu. Eta bestera iragatziko dugu eta txukuna lagako dugu, bale? Hau zure kontu, Mirian. Eta Mirian zuk hor, jadakazu ondo zanpatuta hemen batzu ja, oreganokin da ospinakin, guain olioa pixkanaka botatzen jun eta ligatzen jun bihartzea hori, bale? Ingo jauna da, gatza pixka botare bai, ez dizut eman lehen, ez da? Bai, ez dizu bota ez. Bale, hemen dakazu gatza bota, horrelaxe. Bueno, lanak inda, eta ningotena da, hau iriki, pusketa moztu, gurinetan goxatzen jarteko. Eta behitu ekarri duen barazkiak, ondartza guteko eta gana, bale jo, jase freskotzatuz, ez ezazoi daka zuen barazkiak, Aia, bueno, eta crowdfundinga o dirubilketa hori, zen muz dijoa? Zen muz dijoa, ondo dijoa, laguntza gehiago bihar da, edo... Bai joa, abenduan hasi ginen, eta egia esan kanpaina potente bat ingenun, eta oso guztua aurreneko golpiakin, eta guain berriz, nin berdi jo beste astindu bat eman,
Crowdfundingan eskatze den diru 150.000 euro dira, eta ja uste 60-etik gora gabe. Erdila bildu ezu, esate batako. Maiatza arte bezala jarri dugu epe. Eta nun eta nola inbiar da, hor dirua biltzeko. Nun sartu bihar da, hemen herritarreko entzuten dunak, nun aldu kolaboratu. Nola inbiar da historia? A ber, gaur 80.000 iritsi behar gara. Bai, bueno, amilugi.eus horri aldian sartu ezkeo. Bertan, ja, bueno, guk eman ditugun azalpenak eta gehiago daude, eta beste bide ezberdinak ere parte hartzeko, ez. Ze ez dugu bakarrik, aurreneko puska baten eskatze dugu crowdfunding bitartez, baina beste diru laguntza batzutara aurkeztu geha, eta beste modu batzuk. Bueno, eta zuen eginkizuna. Zu esan dezun Mirian, hor zaudela, antolamenduan edo... Bai, koordinatzen. Koordinatzen, ez da? Bai, egia esan... Zein behar da oseazki koordinatzeko? Zenba gauza koordinatu behar dituzu hor? Ba, nire netzako master bat aida izaten, ez? Azkenian 15 pertsona gea, koordinatzaile 2 gaude, eta beste danak egia esan diala makina batzuk, ez? Mirian da bezala ja... bizitza guztia hortan damatenak, eta asko dakile sektoriei buruz, eta gorabera guztiei buruz. Orduan, bueno, nik nire aletxua, behaiei pixkat eskargatu lanak, behintzat, saiatu, behaiek nahiko lan badazka bestelare, eta aleginakin behintzat, nire esku dauden gauzak. Ze bestela behaiek koordinatzen, behaiek bakarrik eharki koordinatzeia, ez? Baina azkenean, Amilubi proiektuan behaiek daude musutruk, ez? Behaiek daude, benetan proiektuan sinisteuelako, eta beharra ikusteuelako, eta aukera bat, ez? Utopia bat erreal bihurtzeko historioa bezala da, ez? Eta, bueno, nik koordinatzaile lanetan aldeten aiten ikasten egia esan, eta super eskartuta, ze gauza pila bat transmititzen xia. Ze ona. Bueno, eta zuen kasua, zein da, zuek orduan zen mati duzue, zuek profesionalitatea zen mati duzue, zuek baratzan ibiltzen zate eta ekoizpen lanetan edo ze gauza dituzue? Bueno, ni pixkat biolurretikan lotu nintzen Amilubira, pixkat askotan sektorea hitz egiten danean, ematen du albiste honikan ez da hola, ez? Proiektu txiki oso interesgarri pillo bat daude, eman argitxo bat. Baina hori ilusioa pizten zuen proiektu bat zela ikuste nuelako. Eta egia da, oraingoz, badaude ere bai teknikariak aholkatzeko edo, proiektua garatzeko. Egia da orain arte indituten lanak, ni baratzo zaina naiz, baina ez dia izan baratzakin lotura askorikan euki izan dutenak, ez? Honaz zurekin hitz egitea etortzea bezala, edo komunikabide desberdinetara jun, dokumentu desberdinak prestatu, eta pixka gabiltza lantalde desberdinetan, batzuk abilagoak idazten, eta kooperatibietarako deialdiak prestatu dituzte dirubilketarako, beste batzuk igual ekoizle taldeetan gehiago moitu izan geha, jende animatzeko, ez, parte hartzera, eta hortxe gabiltza. Oraingoz, lurra ikutzen gutxi hasi geha. Baina, hori da asmoa. Enda bizu urratak goin behar dira, eta gero lurrai hor bakazu ezuek nahiko maina horrei eurra emateko, ez da? Zarata pixkatin gauza. Zarata egin lasai, hemen dago mikrofonu eta entzute zaiguta, zuke eman eurra lasai. Hemen ikusi zuek, urina gota deu, olillotan ehalko zanin, baina hola esan deun bezala, hola iparraldeko ikutu emango jo, hau sartuko dugu hemen, eta hau goxatzen jungo hemen gurinetan, baina barroaino ondo diteko, garrantzitsua da, jartzia tapatxo bat. Tapa jarriko jo, eta hor jungo da goxaten, da hola beak soltatzen duen vaporekin, barroaino egingo da. Bago, atxerrek itxarraka. Venga. Bueno, eta zer iten aizeaten gaztei erakargarri egiteko lehen sektorea. Jendiai baserrira erakartzeko. Badaude gaztiak baserrin jaiotzen dira, baina herritikan baserrira jutia zaila izatea, ez da? Bai, zailtasunak berez beti egoten dira, eta, lehena askotan familian lurrikan ez dakanantzako izaten da lurra lortzia. Alde hortatik, Amilubik ere arrazoiak, arrazoietako bat ere hori izan alda, ez? Eta gero, normalian izaten da egunerokotasuneko baldintzak. Zenbat lan ordu, egia da zuk antolatzen dezula zure ordutegia. Baina ezin dezu kalein. Ezin dezu kalein, hori da. Izaten da, lan ordu asko, eta igual soldata zuzenean konparatzen badezu, ez? Askotan, beste leku batean lana eginda soldata erraixago lortzen dezu, edo handiagoa lortzen dezu. Talde hortatik, pixkat, egia da, gehienok esaten dugula, asko gustatzen zaigula lana, baina hori, ekonomikoki, hasieran zaila izaten da, gero pixkat estabilizatzen zenen normalian, minimo batzutara bentsat iristezea,
Baina gero, gaur egungo gizartean bizigea ez, denbora librea, oporrak eta pixka talde hortatikan Ez da inerreza izaten. bat itia, ja lehenotikan zenekan zure inguruakin bizitzen jarraitzea saia izaten da. Eta hor pixkat laguntza eta antolak eta behar dela ikusten dugu bai. Eta hori, ni ondia hemen noiz Bizkaitikan kooperatiba batzuk eta sortu diala, bai, azkenian lan elkarteak sortu diala, ia baserri desberdinetan elkartu, eta bai ordutegia jarri, asteburu batzuk jai hartu, bestela hemen gaur egun lehenoko baserretarak oso guriak, eta dana guztezik gurera itia eta gu bakarrikan, ez da? Baina bai hau pixkat aldatu behar dula, ez da? Bai, hori ikusten dugu ere bai, jende askon arazutako badala bakarri da, hola, ez da, ikusten dugu kolektiboa izango dela etorkizuneko ekoizpen proiektuen muinetako bat, ez? Bakarrikan zaudenean dana zukin berdezu. Eta hori, daneako zuzea, eta askotan, hori Azkenean zaten gogorra egitea, sartzeko ezta? ere norbait behar dezu usteko. Eta orduan dana aldapa handiagoa egiten da orduan, bai. Bueno, a ber, lehena biziko golpia eman dio, vuelta eman berdio. Ai, morenito jarri zaigu, baina puntxuan dagau, ez da? Onda, ni uste balekoa dela. Zua jetxiko jo, beste aldetik kolore gehiagi esartzeko, eta barruan join behar dulako. Bale, hau martxan dakau. Bueno, nola zoazte horrekin? Zuztezu iragatzi behar deula? O nik itxura errartze diot horrei, ez da? Nik ere bai, normalian nena izola gauza gehiagi pasatzekoa. Hola xeutziko dugu. Venga, ezino, be. Vale, txirrik etxarra. Eta hori zen muzti, Juan, Esango zu? Garra itxura hartu duna horrek. Gehituko iskiototek ja, edo lillo gehiago edo? Ni igual, oie, hola xebotako iskio hain txukuna jarritu pena botatzi dorrea. Hola xebotako iskio gainetikan, eta gero hori bai gainetikan botako dio. Eta garbitza botako denik. Vale, hau listo. Eta zue bilo, pentsate buru belarri bai zaudetela historio honekin, baina hau zuen hogi bidia da, bertan zaudete, o nola dijo guantxe panorama, nola dago? Ez, ni berez itziarren instalatuta nago, eta ez da, itziarren dakat baratza, izpakin batera, eta itziarren ibiltzen nahi danean. Asmoa da hori, edo sektoreko behar bat kolektiboan aurrera ateratzea, edo beste norbait egotia bertan sektorea behar duanako, edo berak aurrera eramateko proiektu bat aurrera egiteko. Vale. Ondan ez. Ados, Miriam, zu badaki surfeko ikuste izute txeparen horren emakume surlariekin, baina honekin ebai zaude aldi berian, nola kudeatzen dezu dena? Bai, hoi da, nigen, amatasunetik ja pixkat gizarteratzea bueltatzen naizen hortan, emakumea surlari proiektuan parte hartzet eta surfeko klasiak emateitut, jornada erdiz, eta beste jornada erdila, biolurren nago, amilubi, hori da proiektuko koordinatzaile bezala. Oso, ondo, horrei heldu, eta goxatu umiek ere goraka dijoz, eta zenbat urterak hiru dakazu, ez da, Miriam? Hiru daskat, hori da, 11, 9 eta 7. Dana bate, etorri zian, eta horra, dana utzi, eta umiakin buru belarri. Zu dakazu familia? Ez dakazu? Vale. Baserrian da biolurren tope. Nahikoa, arrebakin hor borrokan, oso ondo. Bueno, hementxe, ingo deuna da, hauxe plateraratu, vale? Eusten dana listo dakaula, behitu hau jarriko eta mene peltzen, eta ingo deuna da, platertxo bat plateraratu, gero beste pare bat ingoitu gudano jateko. Vale, ingo deuna da hemen, platertxo hartu, eta esan duen bezala jarriko jau, oetxo bat, indeun babarrun kremana. Bueno, babarrun puria, zeatikan krema ez deuin, zeatikan lakteoik ez daka. Ez dira bat daka botatzea honei pixkat. Jarriko aldego estik goiarakada bat. Bi daude, bate gehiago udazkenekoa, basoko estia, eta bestia Gipuzkoako milalori. Gipuzkoako milalori. Bueno, naizuna, bestiare itxura errakarrek, basoko lore horrek zestak izelakan gaztaina eukiko, ez dakit horrek igual, aritza o... Iluna da, ez? Txillarra o... Bueno, hau harteko deu. Hau, arteatzen zeite hemen guain oso ikan, guain bihundu intzaiguta asko. Horrela, xe jarriko deu. Vale. Honi bota beriotena da guain. Piperra utza pixkat, eta gatza puntuare bai. Hau listo. Vale, piperra utza pixka botako jo honei. Horrela, xe. Oso ondo. Baita ere beste goiara batekin guain golkitxo jarriko ditugu. Vale. Ze itxura honek, Hau, errebuelto bat iteko ere eharra gauza hau. Harriko dugu hemen hola erdin, gehiagi gabe. Oso ondo. Eta hauetako txerrikitxu hauek horrelaxe. Ona. Bueno, hemen botako jo guain pipertxo hauek horrelaxe.
Eta hemen Mirian egin duen historitxo hau ere bai. Vale, hau gehiagi ez bota, Gutxio, eta ondo esateak gero plater baten onduan jarri, eta gehiago nahi dunak hartzia. Bueno, lagunak, hementxe dakau, gaur indegun asa berezi hau, babarru noetxuakin eta gaian sakramentuekin, eta zue bilok, 1000 esker, Amilubia proiektua hasteagatik, jarraitu egurrian, eta aurre ateak udanok ondo likatzeko. Ados? Eskerrik asko. 1000 esker, bikote. Agur lagunak. Aio.